honekin aurkeztu dugu lan berri bat, uztartuz dut izena. Pixka saiatu garena izan da, pixka kantua, euskara eta dantza uztartzen duen ikuskizun bat osatzen. Eta horren bitartez, pixka gauza desberdinak adirazi, euskararen bitartez, dantzaren bitartez eta ere kantuaren bitartez. Aldean daude 12, 13, 14 urteko dantzariak, gazteak. Desberdinetako daude, baten bat 15-16 urtekoa da. Orokorrean hori, 13, 14 urteko dantzariak. Hasi ginen ikasturte hasiarekin batera hasi ginen prestatzen ikuskizuna. Dena izan da, sortu zen ideia, orain bizi garen egoera pixkat garrantzitsua iruditzen zitzaigu gurea dena pixkat bultzatzea. Bai euskara, bai gure ohiturak, dantzaren bitartez eta bai kantuak. Uztartu nahi duen ikuskizuna dantza, kantua eta euskara. Gazte dia ikuskizuna egiten nahi dienak eta gazte horiek nire ustez jakin behar dute edo transmititu behar zaie posible dela gaurko unen eta beharrezkoa dela gainera atzea begiratuz, atzeko utzi gabe aurrea egitea. Tradizioa bai, berrikuntzare bai. Eta bi horiek uztartu egin behar direla, edo pentsatzen dugu beharrezkoa dela uztartzea. Jakinin behar da, nundi gatozen, eta jakinin behar dugu ere noagoa zen. Saiatu gea dantza tradizionalak ere sartzea, bere musika berritzailekin, eta pauso berrikin uztartuta, ez? Dantzak dira pixka betikoak, agurra, zuletino, fandango, arinari, eta gero daude koreografiak, agurra bea ere da berezia, da betiko agurra, baina txalapartakin da, pausok ere sartu dituzte pixkat bereziak. Beste koreografik, makilana, kentzazpikin egin dute bukaeran pixkat garaikidea eta euskal pausoetan oinarrituta horre beste koreografi bat. Erropakin ere hastegea pixkat tradizionalekin hastegea, eta pixkana ia bukatzen dugu erropa berritzailegoekin, ez? Prozesu bat jarraitzen dugu. Iñaki Agirre, ja 4-5 urte damazki talde honekin, irakasle, profesionala da. Irakasle bat beti tradizionaletan ibili da dantzari bat eta irakasle bat, baina orain beste berrikuntza edo berritzail puntu hori hasi da sartzen, eta nik uste emaitzakin ere gustora dagoela eta bide hori hartu du.